Joseba, gaur etorri gara Orozkoraino. Gaur egun berezia da, bihar izango delako San Martin. Eta San Martin euskaldunontzat bada aparteko egun bat, ez da edo nolakoa. Zu kontuan izan, kristautasuna beti, santuak eta ibiziate direnean, ezetean dela hil diren egunean edo jaio diren egunean, baina San Martinekin ez, hori da salbuespen bakarra. Eta bada aparteko zera badagoelako. Hor, baseuden aurreko herrito batzuk, eta ordezkatu behar izan zuten, nola, izan zuten moduan, ez? Horrek adierazten dagoena da, baina negu aldu dela, domuzaendo egunetik, arimen egunetik eta horrela natura geldi dago, baina oraindik ere eguzkiak botatzen du bere azkeneko alegina, baina azkeneko arnasa botatzen du hori el veranillo de San Martín izena ezagutzen duguna. Eta hori Joselan jantzi, kristautasunak, orduan armatu zuten, San Martín, bazela Hungriako soldadu bat, etzan kristaua, eta ikusi zuen txiro bat, pobre bat, kalea zagoela otxituta, ez? Errukitu zen eta bota zion bere kapa gainera, eta horrekin estali zen, ez? Eta horren ondorioz, zeruak egin zigun, beste opari bat egin zion, ez? Ametik aurrera zure egunean eguzkia gongo da, eta beroaldi gongo da. Hortik aurrera dena da negua. Baina Euskal Herrirako hori beste gauza bada, San Martín. Guretzat, San Martín ere bada izaki mitologiko bat. Eta horren bitartez, azaldu izan zen nola egiten zen burdina, ez? San Martín zen burdinolak martxan ipintzeko markatzen zuen eguna. Are gehiago, hola gizonei goitizenez matxin esaten zitzai ere, bai, bada Martinen hipokoristiko bat, ez horbileko zera. Eta are gehiago oraindik. Fijatzen baldin bagara, gure inguruan ere dira kantatzen txori batzuk, txantzan gorriak dira, eta hemen matxin goitizenaz ere ezagutzen dira. Eta nekazaritzaren etorrera, eta horretaragoaz ere bai, nekazaritzaren etorrera horri egokitzen zaio San Martini. Hemen gainera hartoarekin lotu egiten da, ez? Ona Orozkora zehazki 1730 urtean gutxi garabera, artxibuen arabera, sartu zen hartoa, ez? Baina hemengo memoria popularrean eta horrela gordetzen da San Martini esker, ez? Gentilei egin zide trepa bat, eta berak egin zuen apostu bat hemen Orozkon bertan, ez? San Martin, ez? Eta honen gainetik egite modu jauzi, irabaziko du nik horren hasia, ez? Ez, etxaragoz ezako, eta berak jauzi egin zuen, eta galdu zuen apostua, eta zen aurpegi txarrarekin horrela, baina botetan, oinetakotan zeramatzan hasiak, harto hasiak, eta horrekin hasi ziren ereiten, eta Orozko zora zabaldu zen, eta geroztik gozeak kendu zen. Orduan dena dago lotuta San Martinekin. Eta orain arago joango gara, ez? Orain, badakigu guztio txarriaren kontua dela, ez? Txarri bakoitzari datorkiola bere San Martin eguna, ez? Hemen ez dago hain lotuta, ez? Hemen abendu aldera hil egiten dira txarria normalean. Baina horrek esan zuen San Martin egunean, hil berzela egun horietan, ondoren zetorrelako zeruak egindako pariaren ostean egoaizea apur bat zetorrela, ez? Horretan hil, doko asteetan beroa izango duzu. Eta galdu egingo zaizu okela, ez? Aragia. Orduan aprobetxatu behar duzu. Txarria hil egiten da, sakrifikatu egiten da. Sakrifikatu da, sakrum fakre, sakroa egin, ez? Eta neguko herrito guztietan beti hartzen du parte txerrikia. Guretzat porgarria dena, hauentza da seinale txarra, ez? Eta txarriboda zer esan gure dago gainera, ez? Txarria hiltzen denean boda izenarekin zelako, jaia egiten zelako ospakizuna, ez? Baina horretarako sakrifikatu egin behar dira, sakratu egin behar dira, ez? Gizajoak bada, yin eta yang, ez? Gure kulturan ere badago. Bat hil behar da, gu posik egoteko, ez? Iroteko gure kulturan. Haupa txarriak, dana zor dizuegu. Eta kontuan izan gure euskal kulturarako hau ezinbesteko guna dela. Eta hau ospatu barik ezin dugula bizi, eta oso kontuan hartu behar dugula. Hori ezin dugu galdu. Joseba, horretan zentratu behar gara, segu eta gutarrak olakoa gara, bale? Agurtzeko unea heldu da, ez? Eta, ongo dira beste aukera batzuk ere gure kultura barrutik ezagutzeko, egutegiaren bitartez ezagutzeko, ez? Ongo gara. Agur, ondo izan, eta eraban bihotzean gure kultura.